Gardelek bere tangoan esate zuen bezala, 20 urte ez dira deus. Agian, 20 urte bizitzan ez dira deus, baina 20 urte musikan, asko da, Ba, Petxik, orain dela 20 urte ez, 25 urte atera zuen bere lehen diska, bai, 25 urte, errez esatea. Eta gaur, gurekin izango da hementxe, musika jotzen, eta nola ez, gozo gitzen. Gardelen musikakin hasi gea, eta entzun guain. Petxi dakau hemen, hau da goxotasuna, Eskerrik asko, hore bati hemen izatia. Plazerra neria. Plazerra, gero entzungo ja beste oso bat, ja puntxuan jarri ezu, afinatuta dakau. Bai, bueno, haingo ez baina, bueno. Jarriko deu. Argiekin bakarrik afinatzen da. Vale, hor Gardelek esatezun bezala, 20 urte ez diala ezer, baina zu 20 gora zuaz, eta musikan desente da, 25 urte uste zuazela, ez da? Bai, eta Euskal Herrian desente da, bai. Vale. Gardelen garaian igual erratzagoa zen, Eta gaina, 25 urte, lehendabiziko diska atera zendula, que lehenotikan biliko zinan, ez da, musikari? Bai, berez 16 urtekin atzintzen. 16 urtekin. Baina berako talde batean hola punk rock ataiten genuen, ja bertze kontu bat, eta ja, lehenengo diskataren nuen hasi nintzen kantu lasaiekin eta pixkat. Orain egiten duanan gauza bera. Eta bazenekin ja hor gaztetatik ja musikariz bilarkatuko zinala? Bueno, etxean beti izan dut, bi arrebak eta gitarra jozen zuten, gurasoak ere mariachi ranchera zalea morratu ziren, eta bai, beti izan dut musika etxean. Odolian. Honaino iritsiko nintzen nibintzat ez nuen uste. Bueno, zenbat diska, zenbat plaza, zenbat holtza, zenbat lekutan ibilizea, Bueno, ibili gara, bai. Hemen Euskal Herri mailan eta Espainia mailan pixkat gehien bat, baina kanpora taula nahiko zaila dago, euskeraz kantatuta, orduan. Baina bai, azkenean bai, 25 urtetan ezin oroitu, zaren zerin duzu. Eta aurten, 25, bueno, garren urte hurren abestakit ospatuko zuen aurrengo diskatea zunetikan, udara polita etorrikoa, ez da? Bai. Oen dela gutxi ere Bilbon egon ginen, ekainaren 11an, jo genuen nola kanpoko talde batzukin, Dit Purple eta Kanezkit, eta... Bai, eta bueno, ospatzeko modu politia. Eta bai, bueno, uda aldera pixkat gehiago bat eitzen zaigu, eta Galizia, León, Zamora, eta hor barne ibiliko gara. Ona, eta bandakin ibiliko zea, o bakarrik ibiliko zea? Bandakin eta bakarrik. Bai, hor kanpora joateko normalin bakarrik, bandarekin ibiltzeko ja ez da erraza. Claro, alde bat ditanak moitzia, ez da? Bai, moitzia eta gero presupuestuak ere ez dute baten horremertzelako. Bueno, gaur pastela ikasiko dugu iten, zemuz moldatzen zea zukaldian. Ni zukaldian ondo, baina postrekin ez gehiago. Ez. Bueno, eta Paris Prest lehiak eta ezautze aldezu? Lehiak eta bai noski. Etzeagun, nire ez. Korritzea zintzat. Baina gaur ingo dugu, bertako pastela, eta ikusiko zukizten gozu eta pistatxoz beteta. Zake goxatu ingo dugu zailua, dos. Ike indako balimada seguro erra dukela. Eta gio gainea musika entzungo dugu. Adi lagunak saio paregabia datorreta. Bueno, lagunak eta Petxi, garatuko izuet pausuz nondik noa ibiliko gehan, Paris Presteko opila biteko garaian. Ingo deuna da opila, eta gero ingo deuna krema pistatxona. Barruan jartzeko, garrapinatua eta danetikan. Hemen inbiar deuna da, pasta txuz deitzen dana, profiterolak iteko erabiltzen dana. Eta nola egiten da, hemen dakau, esnia, ura, gurina, azukrautza, hau, egosten jartzen deu, urtuta da honian gurina, iten deuna da, bertan lapikon bota irin guztia, amasatu, eta horri, pasta nahiko gogorra iten da, jasutatik kanpo itea, eta gero, epentzen danian, banaka arrautza botatzen jungo gea. Hemen desente dazka, baina hoi ikusin behar izatea. Botatzen jungo gea, ez du baria bat behar, baizik eta palakin jute gea, eta ni usten dut bio-hiru arrautza harrapatuko itula, eta listo. Hori gero, mangatxo batian sartuko deu, jarriko itugu bueltan, hola, profiterolak bata bestian onduan, eta gainean jarriko jau, hola, gaietatxo bat, gio, arrotzen danian profiterola, gaieta kurruskari bat bezala gelditzea. Eta hoiteko, hemen dakau, azukre beltza, irina,
eta gurina. Iten ditugu 3 osagaiak nahastu hola hotzian, eta iten dugu masa gogor bat, osgailuan sartzen dugu gogortzeko, eta gero iten dugu lusatu, borobiltxuak moztu, profiterol bat koitzan gainean bat jartzeko. Eta ingo deuna da gero azukar bolaua dakau, batzu botako izkio, eta hoi laberatu ingo dugu. Gero zein behar dugu? Bete. Eta betetzeko ingo deuna da krema bat pistatxona. Hemen dakau, txokolate txurila, pistatxo krema, gurina eta esne gaina. Iten deuna da, esnia berotu, berua da honian. Iten deuna da, bota txokolatian gainea, baita ere jartzen diogu pasta pistatxuana eta gurina. Dana birrintzen dugu, igual ez bada ondo ligatu turmixa momentu basatzen dugu, eta hori usten dugu, ostutzen, eta hotza da honian, gero bai, ateatzen dugu, barillakin arrotzen dugu, eta egiten dugu, krematxo bat arrotuta. Eta horrekin ingo deuna da, bete pastela. Eta ingo dugu ere bai, pare bat gauza. Hemen, garrapinatu batzuk ingo ditugu, pixu berdina dakau azukre eta pistatxona, zutan jarri azukria urtanto batekin, hori hasten danean burbugita egiten, pistatxo bota, eurra eman, izerdi pixka bota, eta garrapinatu agateako ditugu. Eta, hoi gutxi balitz, ingo deuna da, gero gainetik botatzeko ere bai, pistatxela bat ingo deu, dala nutela bat, baina pistatxokin. Nola ingo deu? Ingo deuna da, txokolatia urtu, txokolate urtuan botako deu esnia hautzan, baita ere botako diula bertan, vainilla darra mamilla, barruan, semillitak, eta gero ingo deu pistatxo bota, eta dena ondo birrinduko deu, eta pastatxo bat sortuko da, nahiko biguina, gio gainetik botako diola pastelai. Ados? Ados, bai. Bueno, eta bertxo bota eta gero, lanian jarri bihergia. Eta behitu, zu lagunduko jazu adibidez, gaietatxo hau inbiar deuna, barrun jartzeko, eta ingo dezuna da, behitu, oso erresa da, Dakauna da, azukria, irina eta gurina. Gurina dakauna da, behitu, pomada puntuan. Biguna, eta ingo deuna da, dena elkartu, eta hasiko zea, mingainekin botatzen horrean, baina nik uste tonena eskukin ingo zula. Raka. Bazpare, mingaina gutziko izu, baina nik uste berena, hau guk lanien makinakin iten dugu. Baina makinaik ez da honean leheno eskukin iten da makina honena. Eta egiko makina hogainea, etekin jaundi jateatzen. Barruan eskuak garbituko ditia, ze iriaiteak ikusten maziak. Ondo aiaiz. Nahiko lan. Eskuak garbitu eta etorri da, baina bakizu, afinatzen hasi da, eta txukundu inber. Ondo garbitu, xagoiak endu eta lehortu. Vale. Ahi jarraitzaia handila, izargina notarra nago. Bueno, ez dakit noraino. Benetan, Hombre. Asko gustatzen zaizu sukaldatzea? Sukaldatu duten guztia beti YouTubeen edo bestela ñañamen telebista horretan ikusten dut. Ñañan. Ia izi zeleria. Ondo. Bueno, eta hau prestatzen duen bitartean, zure ibilbide osua ezautu nahi dugu, ez dakit demora emango egun, zeatik zenba diska, zenba leku, zenba plaza, bueno, laburtzen aldala zai herri. Oia, jungo gaitu txirrik itxarraka, ez da? Bai. Oso ondo. Bueno, nik esan dagoa, nik egingotena da, profiteroa egiteko masa jarriko dira zutan, eta hasiko geha hasiratik gana, adibidez, lehendabiziko diska. Atera zen duen, 1989. 89, hori da. Bai, oain dela 25 urte. 25 urte. Gezurra bari dure, bai. Txila, amar, ni horri biliko nintzen, zera, pardelakin igual, Ja ez. Ba, gutxillo, bai. Pizka gehiago. Ja igual playero jolasten da dena. Kusi atargazkiren bat, bai. Bai. Kamiseta bera, eramatetuken gaina. Bai. Iguala, ez bera. Antzaikua. Dena botako ziat? Bai, pixatuta dago eta bota dena, bai. Bueno, kontatu, nola izan zan, zein izan zan lehendabiziko diska? Lehendabiziko diska, amets bat. Amets bat. Bai, eta, bueno, ni bilintzen berako beste bi taldekin, lehenengo taldea, lehen aipatu bezala punk rock talde batean ibiltzen ginen, baina, bueno, urazen pixkat parrandaiteko aitzakia izateko. Eta, bai, iderrian ere, behin bainoetan jo diegoan, nola zen antro ura txanela do... Txanela, antro, ondo, esan de gazkar ulertu jat. Amtzuluan gotako aiz, Holako lekutan jotzen genien, eta, bueno, eta azkenin horrekin hasi gintuan, eta gero bertze Joseba Irazokik nerekin gitarra jotzen duena, berak egintzean bertze talde, bueno, ni sartu nintzen taldea sortu baino gerosio, 2 urte gerosio dola, baina hasi ginen ja pixka musika experimentala eta bertze, ohiko musikatzen kontu batekin. Eta ja, han sartuta, experimentatzen, hasi nintzen nire kantu batzuk idazten, bueno, hasi nintzen idazten, eta gero kantuak egiten idatzitan eukan horrekin. Eta hortik sortu zen amets bat diskoa, bai.
Orduan amets bateko diskoko kantuak ere bai, bakarrikan ez zinen arren, zuk idatzitakoa dira eta zuk sortutakoak. Gehienak bai. Vale. Oantxe hortan ez naiz horretzen ze, 28 urte ondoren, ja, nahiko lan. Goatu zea bintzat dizkan izena eginda, Hori errexea dut, benetan amets bat zen disko bat grabatzea garaietan eta horregatik. Orduan kantu guztien eriatzen. Eta gero ja, bueno, urrengo diskoekin jasi nintzen bertze idazle batzukin lan egiten eta pixkat. Ja konturatu nintzen ze gaizki idazten nuen ni eta nahiago nuen beste ongi zekiten hoiekin idazten. Edo kantuak egiten, bai. Eta zenbat diska dazkazu plazaratuta? Taldekin, bakarka, bestekin, azkenian? 13 ustez dira. 13, Bai. Jope. Eta kutxunena baldau baten bat kutxunena dana. Bueno, aurrenengoa beti izatekola espeziala, baina ez dakit, egongoa baten bat esaten zuen, jode, badizka hau izan zen, Bai, kutxuna igual bai, egoeranen aldetik, baina nire ustez azkenekoa izan da. Bai, Azkenekoa, bai, azkenean, urteekin eta ikasten joaten zara, eta azkenin gero eta jende musikari hobeagoak inundetzen zara, eta egia da nik zorta hondian dutela horrekin, ze gaizki dago nik erratea, baina Euskal Herriko talderik hoberena daukat. Ni txarrena naiz talde osoan. Egirekin da, egirekin. Bai. Eta hauek, Iteietxea nahiak eta Joseba Irazoki eta hor eharki liatzen diagu aukera daukagunean. Zaila dago taldeakin egotzea, baina bai. Eta kutxuna, bigarren disko adibidez arrazoiak egin nuenean 2000 urtean, 2001, ja naiz goratzen. Hori nuen pixkat berexia zen, nahiko disko folklorikoa ordura arte, ni bluseroa nintzen, eta disko folk bat nuen, gitarrakin ere haunitz aldatu nuen, afinazioak, alternatibak, ez nuen gitarraren afinazio normal erabiltzen, baizik eta pixkat aldatuta, eta hori disko polita dirutzen zait, baino gaizki ejekutatuta dagoela, eta nahiko bakarrik 3 egunetan nahi nuen, eta ez dakit, enintzen bate guztua alditu nola kantatua dagoen, eta ordan noiz bait pentsatuta daukat diskori berriz grabatzea, bergrabatzea, bai. Bai, ze behintzat gustora alditzen horrekin. Oso ondo, behitu, honekin harrapatuko izut, nahezu bihatzako lain, rat, aberrak eldeken dena harrapatzeken, ustera nik harrapatuko ditu honekin. Venga. Ni ere mingaina diat, baina. Bai, Ez da polita ditu hemen. Hemen jende aurrian ez, ipetxik, hemen ez. Vale, nik harrapatuko jat horrela, eta baina azu esku garbitu berriro. Bueno, lasai. Bai, garbitu lasai eskuak, garbitu lasai. Hau botako debonea, eta hau listo dakau, eta esan dizuten egin behar du ostu, gero luzatu, eta hola pusketatxoa moztuko ditugu, gero niten ditugun profiteroloien gainean jartzeko. Eta hau oso horreza da hola, naztu ondo indezun bezala, iten deuna da zanpatu, eta gauza bat ingo ez, behitu. Arrabola hartuko eta zanpatuko dugu, utziko dugu ja nahiko laua, hola, ostutzen lagako dugu, eta gero zuzenia moztu alde gortikan, gainen jartzeko. Horrela xe jartzen jau, ondo, eta hola utziko dugu, eta ja, ozgailuan sartuko dugu, gio mozteko preste eukitzeko. Ondo, tori, hau zuria data. Beraz. Tori, ezin be. Bueno, hau esan dakoa, ozgailuan sartuko eta egin behar detena da, behitu, profitoren masa hoiei, guain ingo jotena da, pixkat, arrautza jun sartzen, banaka, eta jun goxatzen. Orduan, behitu, pixkat. Atea orduko ez bota, zeatikan bestela arrautza gortu ite zaiguta ez du ondo ite. Baina behitu, esku jartzia dazkaunian, iten deuna da hemen, botatzen deu arrautza bat, eta hobetu izatea, bat gutxio bota, bat gehiago baino. Zeatikan bestela pasa ite zaigu. Eta hau iten deuna da, hola, arrautza hori naztu horrela xe, eta ingo izkiot nik ustet 3 arrautza bota. Eta hau ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo geha, bale? Gaur, San Pedro bespera da, eta Felix Muguruza, gure zei dago, bagizu holakotan, irrikitan eote gela bere jakinduriak entzuteko, eta aneongoa gure zai, guazen bere gana, eta segituan gadabe bueltan. Ingoetena da, hemen beste 2 arrautza bota. Hau, eta beste bat atxukun jarri. Guantxe arte lagunak. Opa Joseba eta Sokal Herritarrok. Saloa auzunean gaude, Orozkon, eta onaino etorri gara solstizioko ohiturez hitz egin behar dugulako. Hain zuzen ere, bihar San Pedro eguna delako.
normalean, solstizioa hitz egiten dugunean beti San Joan gaua daukagu gogoan, ez? Baina gure realitatea konplexoa da. Prozesu luze bat zelako, San Joan egunetik San Pedro eguneraino egiten ziren erritualak, ez? Eta berdin, bietan egiten ziren aurreko bezperako zuak. Orain ja San Pedro egunekoak astuta daude, baina gaur ekarriko ditugu berriz gogora. Bigarren mailako zua ziren. Eta horiek inguru honetan adibidez erabiltzen ziren, soloa babesteak aparte, batez ere, ume sorginduak edo begizkoa zaukaten ume horiek sendatzeko. Saloa auzoan gaudela, aipatu dugu lehenik, eta atzean ikusten duzu sekulako eliza dugula, Erdi Arokoa oso esanguratsoa gure ondare kulturalean. Bitxikeria bat, frankismoaren amaieran debekatuta zudenez euskarazko izenak, apaiz euskaltzale batzuek egin zuten tranpatxo bat, eta adbokazio marianoak baliatuta horiek onartu zituen frankismoak, ez? Eta orduan, Saloako Andramari bat zegoenez, Saloa auzoko zera bat, Saloa emakume izen bihurtu zen. Horra daude Izaskun, Idoia, horrelako zera guztiak, ez? Eta horregatik ditugu Saloak mundutik horri esker. Bueno, eta bitxia da gainera, honetako titularra dela Andramaria, baina gero altarera joaten baldin bagara, erdian duela itxarorpeneko Andramari bat modernagoa, eta gero benetako Andramaria, eta San Pedro, beste albo batean, ez? Eta San Pedroaren omenez egite dira iaia, gainera, bestea dago astuta, eta hemen San Pedroak ospatzen dira, eta horregatik etorri gara honetara, ez? San Pedroak ospatzera. Udaberriaren amaieran, justu, solstizioan gaudela, kukuaren joana izaten da, ez? Desagertu egiten da gure artetik. Eta nola desagertu egiten da? Hemengo inguruetan eta ondoko herrietan beti komentatzen da, ez? Lehenengo etortzen dela Saloako jaietara, San Pedroetara, hemen ondo jaten duela, ondo elikatzen dela, eta orduan hasten dela bidaian, eta jaten da Frantziara diote batzuek, edo ez dakigu nora, ez? Are gehiago, beti esaten da San Pedro eta San Juan artean oso egun gutxi daude tartean, baina esaten da San Joanetan kuku, San Pedroetan mutu. San Pedroz geroztia ez delako entzuten kukua. Eta urrengo Udaberrira arte, gure artetik desagertuko da. Ospakizun handiko eguna ziren hauek, ez? Solstiziokoak orduan. San Pedro egunean zerbait egiten bazenuen soroan, baratzean, galdu egingo zala, ez? Egun horretan ezin ziteken lan egin. Hori dedikatu bazen santua behar bezala ospatzeko. Aurreko eguneko San Juan egunean ere antzeko zerbait pasatzen zen, ez? Eta ohitura zen badakigu duela 200 urteko ohitura zela Gorbeia Gane puntara igotzea, hemen gainean daukagula, igotze ziren guztiak horra, egun sentian ikusteko nola ateratzen zen eguzkia. Egun horretan oso pozik zegoelako, bere indar handieneko eguna zelako, eta irteten zen antza denez, ez? Gero behan jai bat egiten zen, eta txokolatea egiten zen, oso txokolate zaleak izan direlako Orozkon. Baina azken fina bada gero ondoko egunetan, ona Salobara etorri edo Muruetara dorrela, eta solstizioa gozatzera. Bueno, eta gure artean eta batez ere eskualde honetan badugu beste ohitura errotu bat. Eta bada, San Joan gauean eguzkia atera baino lehen, lizarra dar batzuez egiten da arku moduko bat, sarrera babesteko, etxaren sarrera babesteko. Horrekin, teorikoki, tximistak erdu joko, gauza txarrik erda sartuko, eta arku horrek iraun behar du San Pedro egunera arte. Beraz, naturare eta lizarra batez ere, lizarra esaten dute dela bedeinkatu behar, berez bedeinkatua delako. Beraz, lizarra ere beti gure lagun. Bueno, eta gogoratu erdal esaera, San Juan y San Pedro, que abre las puertas del cielo y cierra las del infierno. Gora San Pedroak eta gora Sukal herritarrak. Ai, ama, Felix, mi esker, hiri entzutia beti dek, ikastaro bat hartzia desela, Goxatzeko mokua, eta egia esan, urrenare, zaila hongo baitu, entzuteko, eta ikasteko, eta goxatzeko. Besarka da hondi bat, eta nahi esun arte, Felix, gu hemen jarraitu berdeu, profitero lai ematen, da pastela bukatzen, ez da? Bueno, hemen sartu dizkiot, 3 arrautza, Eta behitu nola geratu zaigun, eta dakat estura ja oso ona, mangatxo baten sartukoet, ingoitu pelotitak, eta gero jarriko jo, zuin desun gaietita, gainean, labea sartu meno lehenuo. Inbiar dugu hemen beste pare gauza. Inbiar deuna da behitu, ja, esne gain hori zutan jarrikoet. Adi hongoaiz esne gain hori horrei, bake? Zeatik, esne gaina eta esnia, bakizu, irekiten azten dianean, gora gatortze ja, eta junite zaigu igual. Listo? Eta esne gaina jarriko dugu martxan, hau zure kontu, bertan jarri, eta hoi, listo da honian, ingozuna da, txokolatea bota, bale? Eta txokolatea botatzezunean, gero mingaina batekin, aurrena utzi geldikan.
Bai. Berua sartzea txokolatiai barruaino, eta gero hasiko gea dantzan. Batzutan gertatzea, jendia botatzeu segituan hastea dantzan, ostu itea, eta ez da urtutzen txokolatia. Ja, vale, Orduan, vale. aurrena berotu, Vale. eta irekiten hasten danean, gainetik bota, bale? Zoki. Bai, boain bota ja nabazu hori, eta listo. Eta ni hemen inbertetena mangatxo bat hartu, eta bertan masatxua sartu. Bueno, eta urten esan deun bezala, 25 urte lehendabiziko diska atea zendunetikan, Bai. urte berezi izango da, ezta? Uda berezi etorriko zaigu, ezta? Bai, Betxin eskutik. bai. Ba hori, printzipioz ospatu nahi dugu, eta bueno, hasi ginen hori, ekainaren 15ean, Bilbon, Music Legendsen, eta, bueno, orain kontzertu bat ere ateri dire, kontzertu batzuk, gero zuzeneko diskoa egiteko asmoa ere daukat, ospatzeko hori ere, Osa, zuzeneko disko bat egongo ataunen da, grabatuko dugu, bat bentsat, ataunen egin dugu, bai, zuzeneko bi disko grabatuta dauzkat, baina horiek akustikoan. Eta hain nahi nuena pixkat bat taldearekin egin, disko guztien nasketa bat, eta hola pixkat, alde rockeroa edo erakutsi Ze ona. zuzenean ere. Leno bai otezian beti zuzeneko diskok. Ez Bai. dakik guen hori galtzen nahi da, berreskuratzen nahi zateo, nola dijoa historia hori? Bueno, ez dakit, egia erran, bai, ez da gehiagik ikusten nahi zuzeneko diskoa, lehen gehiago zeuden. Ni haunitz maite ditut. Nik zuzeneko bai, diskoak. nik bai, eta atzian hor, Bai. jendia entzuten dala, eta Bai, oiluak, bai, eta bai, bai. Ba, orokorrean igual entzuteko gogorraxeagoak dire, jendearen eta soinu aldetik, baina azkenean hor dago Xarma, kontzertu ezta? bat ikustero jaten zarenean hori ikusi behar dute, Bai, bai. zuzenean egiten dutena, eta hori diskoetan, karo, diskoetan bakizu, trampa honiz dago ere. Bai. Eta hori zuzenekoan, bueno, zuzenekotan ere egiten dira, zerpatxo bat. Baina normalean zuzenekoak, ez dakit, egiazkoagoak dire, ez? Bai. Estudioka baino. Eta orduan hori indakazu oiteko gogua, Zuzeneko Bai, batekin bai. diska grabatu. Eta hori ze egiten da, adibidez. Hor da zuzeneko bat egiten dezu, diska grabatzen dezu, eta baina berezia izaten da, osu kontzerto normalet ematezu, eta hor norbait grabatzen dago, baina soinu hori nondik garrapatzen da. Ez, pixka bereziagoa Bereziagoa bai. izaten da. Bai, errepertorioan ere, karo, sartu nahi ditut, disko guztietako kanturen bat, normalin noain egiten dugun errepertorioa gehien bada azkeneko diskoetako. Ja. Eta, bueno, berreskuratu kantu zar batzuk, eta horiek ere bermoldatu, eta taldearekin, akustikoa direnez, taldearekin bertze ikutu bat hartze dute. Nik bai usten dut horregatik asko gustatzen zaizkitela diska horiek zuzenekoak, zatikan pixkat hartzen duzu pertsonaia horren kantu, diskatako kantu, oberenak ez nuen esango, baina bai popularrenak, gehien gustatzen dianak, eta... Bai, igual egiten duzu diska bat, Hombre, Rolling Stone batzuk baldin badire, azkenen ja indute 10.000 zuzeneko ere, orduan kantu beti jotze dute satisfaction nahi ez, hori ez badute jotzen, bai jendia zerretu egiten da. Jendia korrik agutea, eta? Baina gure kasuan, hola, ez gara horren ezagunak, zorionez. Azkenean, bai, saiatu barro dugu, pixkat hori, ez ezagunak diren kantu horiek bertze modu batean egiten, eta pixkat bestitu, beste kolore batzuk intzan. Hori nola ikusten dezuzuk adibidez? Hori izaten da, ez da, igual zu kontzertu guztietan, da eskatuko izue horrengo diskako, ez dakize kantu, eta beti hori eskatzen dizue azkenian, ez da? Bueno, niri ez pentsa eskatatzea denekileki. Nahiko minoritario naiz, baina bai, beti dago zalderen bat, beti entzun nahi duena kantu bat, eta ez baldin baduzu kantu hori jotzen, gero etortzen da, eta herrita botatzea. Katxi lamar, Lasai. Prestatza Baskaria iretxean, eta kantatu behar iretza dakarrene bai. Baskarian truke hori bai. Hori de, gola, nahike nian. Ondo, nola dijo hori? Bueno, aida peltzen. Bai, guain laster irekin txiki bat emango. Bai, baitu hau intzeguna da, jetxi pizkati hilo ingoet, eta horrengo burbuliak itaitu nien, horra botako zu, bale? Bai, txokolatea bota. Honi, guelta emango jota ikusi, Erreportaian geundenian indetena da, osgailutik izozgailua pasa, zergatikan, nahi nun gogorra egotia, erreziz mosteko. Bestela, bigundu itea eta zailago egiten da. Eta guen ingoetena da, mostu, eta gainen jarri ikusiko zuen ze gauza simplia, erresa. Hor, bai, hasi zaik, bota lasai. Ikusi guzu, Eta gero hau ez da ezer gertaten izkina guztik. Soberan dauden gauzak, egiten ditugu berriro bildu, eta berriro luzatu, eta berrera bili. Horrela, baitu. Traka, eta baina mendikan atea zeitut, eta ikusiko zuen ze gauza jarra, Hau iten dan bakarra da, hola gainen jarri. Epa, torria jonea. Vale.
Vale, bota dena horrea. Beti, dena... Onan. Bai, dena horrea, hobeto. Bestela berotu itea gehiagik txokolatua. Vale. Bai, bota. Atea honekin. Venga, goazen, oso ondo. Bueno, eta, beti, bakarko lanetan asko biltzea, baina beste taldetan asko ibiltakoa zea, ez da? Kolaboratzen, bueno, beste taldeetako partaide izaten alegia, ez da? Bai, bueno, partaide, balerdiren gitarri jolean ez ondela malorte dola, eta... Eta hortan jarraitzen duzu? Bai, kontua balerdiekin gutxi jotzen dugula eta baina, bueno, ondela gutxi ere atera genuen single bat, Bai. lau kantuko single bat, eta hola, horroken gutxi biltzen gara, baina, adiz gustura. Eta ja talde mitologikoa bihurtu da, ja. Bai, Da mitikoa, da mitologikoa, ja. Mitologikoa, ona. Bai, eta gero ere, Iriatxaren lagun batekin ere, Carlos Jimenezekin nuen disko bat, bai, Beasaindarra, Iñaki Salvador, Carlos Jimenez, Francisco Herrero, eta Nerea Gorriti barko neska bat, aiz majare, bai, denak bezala, eta Biderbos kolektiboa egin genuen. Biderbos kolektiboa. Bai, eta disko bat egin genuen, pixkat Carlos Jimenezek Xavier Leterentzat egindako kantuekin, Bai. eta gero Imanoleren kanturen bat ere bertsionatu genuen, eta pixkat aski disko polita. Eta bai, pixkat saltza guztetan. Gero orain zure herriko lagun batekin ere, Ana Galarragarekin egin behar dugu disko liburu bat. Bai, Bai, Vale, listo. Mary Shelleyren Frankenstein liburuari egindako bultatxo bat. Gaina gurekin egon zan hemen saioan. Guain ez asko, bai, risoto ontzen, erbatin bai, genula. bai. Esan zin, maleko joan da, risoto egin dete, ondo atea zei lagunantzako, bale, segi horrela. Hoi gaina horre handi jamate izatik. Giozuk egunen baten esaten baina zu Paris Breta, indezula lagunantzako, egun dugu ilusio hartuko ez. Ni risoto erraza hoi indian nik hau baino, hoi seguro. Vale. Bueno, emango ja, keo, beste trukon bato. Vale, Eta gehatzen genen nik emango ja pastela eta zukin gazila. Alare, ire pastelak bi baino eta jaten dagoen ere txian. Bai, milojas, nire ama milojas zalea morratu da, eta arginan horren milojas emaka hauen, horrekin gustora da bileti. Onda. Bueno, eta... Igandetan, ez da? Bai. Ondo itezu. Esan nik otzogintzat beti izaten dute, dala egun berezitako zerbait. Ez da egun beron jan bihar. Gozoa da, gozatzeko, baina egun berezitan. Jendia itea batzutan arrotu, eta hau da, noiz behin kajateko. Hala da. Bueno, ikusi ezue hau, Ze celebre, ze berezi, labea jungoa, eta labetik ateatzen deunian, gehoia, bete ingo deu. Venga, hor falta zeizuna da, guain? Gurina dena. Dena, oire pixatuta da, dena mota barroa. Bueno, eta, Petxi, zer topatuko deu diska liburuan, indezun hortan? Bueno, Ana Galarragak indako testua da, Frankenstein liburutik abiatuta, egin zuen, pixkat, karo, Frankenstein, jende guztiak ezagutzen du Frankenstein monstrua balitzen zela, Frankenstein zen medikua, Frankenstein sortu zuena, ez? Eta pixka da eskutitza bat, berari eskainetako eskutitza bat, eta pixkat liburuaren bueltak emate ditu, gero, badu bere alde filosofikoa, feminista, gero, pixkat, buelta honitzen ematen dio gidoiari, eta nik parte hartu du, pixkat, nire kantu batzuk sartu ditut gidoiarekin bat egiten duten kantuak, eta... Eta nola izan da hori, zuri gidoia ematen dizue, ikasten dezu gidoia, horrekin moldatzen zea, edo elkarlan egitezu, zure kabu susten dizue egiten dena, o nola moldatzen zuen? Bai, bueno, azkenean, karo, berak erraten duen bezala, proiektu mutante bat da, orduan. Hasi ginenetik oain arte, aldatu daunitz, eta hasiera batean kantu batzuk egiten ditun, gero ja hasi nintzen bertze kantu batzuk, bien artean indako lana da, noski. Eta erabaki genuen, agian kantu hau errexiagoa da, edo hobeto sartzen da gidoiak egiten duena, aldaketa egin dut gidoian, eta kantua ere aldatzea komuniko litzateke, eta pixkat. Osea, gidoia aldatu arazi diok eta dana. Ez, bueno, aldatu, nire ustez, jendearen errekzioa ikusterakoan. Horrek ere bide batera edo bestera eramaten zaitu. Orduan, nire ustez, berak induena izan da, pixkat hori, zuzenekotan egin ditugu zuzeneko batzuk, eta jendearen erreakzioa ikustean, eta ze komentarioak eta egiten dituztenean, agian hemen hobeto izan entzen, karo, disko liburu egiteko ja itxi behar izan da gidoia, eta horrela, baino zein edaki, Euskalo aurkezen azten ganinean,
berriz aldatu egiten dugu, edo ikusiko da nola Birmoldatu. kontua. Baitu hor, gelditu diak katxito, eta esan dizut, igual sartuko duguna birringailu, orduan. Vale. Sartu birringailu, baina ez duguna aiseik hartzia. Vale. Hori mezu, barrun sartu, gaina aiseken duta, eta barrun eman moitu Maonesa gabe. bezala egiteko. Hoi de garrazoia. Eta maio zu hor meneillo bat, eta ez gehiagi, baizik eta pixka dena nastia, eta listo. Vale. Hoi igual pixka moitu, baina aise hartu gabe, bale? Vale. Eta ni hemen naiz garrapinatu egiten. Mordoa gustatzen zait garrapinatu egitea. Bai. Eta jatia zesanik, ez. Peri baten garrapinatu da beti horbiltzen naiz, albuan. Ni pistatxo egin ez duen ikusia, ez? Almendak ita hola, bai, baina pistatxo garrapinatu. Pistatxoakin, garesti ateatzea eta peritan ez dia ikusten. Bueno, obia ere izan da, Bai, ni bai. pistatxo zalea morratuena. Ba, ikusiko zuzeara. Ba, meni bili behar dana da, vuelta eta vuelta. Eta guain da momentu askatzen hasten diana. Beitu, haidia askatzen ja. Guain askatu dia, eta guain haste beha, txiderdik itxarraka vueltaka lasai, karamelizatzen. Vale, askatu hostian. Eta gero beste momentua da hori, bai, hor meneo bat eman bertaiola. Hori bai, beti moitu jarra, bero egon behar du, eta moitu. Eta inberdetena da, ontzi bat hartu, dio bertara ateatzeko. Batutan maigainatan, izatea ona, maia. Igual, guantxe ikusiko dago. Beitu, Meneo bat emango jo. Bueno, eta hemen txe, beitu, esan baizela, hauek ja ateaitut. Kanpora ateako ditugu. Hemen hola, meneito bat eman. Eta bitarten jungo gea, erreportai bat ikustea, betxi. Vale. Iñaki Madariaren gana jungo gea, Madariaga, eta ikusiko zue. Zukaldik iten dek artista. Ikusiko zue zenbat txapela askan, eta zukalki hori ikastea guaziten. Guazen area. Kaixo, Joseba, eberdion, hemen Mungian egingo du txoko kaza ipezka mingorran zukalki bat. Hau txokoa hasi zen, oin urte asko. Batu gintzen, kazan ibiltzen gintzen zen jentie, bertokoak eta batzar modura. Da gero apurka-apurka, handi jaba, holan mogintzen reuniño modura. Gero, enbede reuniño hasi gintzen, zeratik ez duengo txokoa, eta gero, indauz konkursuak, eta konkursuatan bedediken behar du. Ia, zerit du konkursuatan, holan hasi ginen zukalkiz egiten, marmitakoak, eta rabu, eta geuzek, eta hor hasi ginen. Izena, gure ustia izen zen, oliogorra, mintxiko izena. Ezin emin izen gendun oliogorra, ze oliogorra da beste txoko bat Bilbon edo zain ondauen, ezin legalizeta epinik. Orduen ipinin gendun mingorra. Mingorra da beste txori bet, txoriz beten zera epintxi gaitik izan hau txokoa. Biller da San Pedro, baina hemen urrungo domakan egiten da zukalki guna da hilien zazpizen. Hemen hilien zazpizen, geratuko gara, berrogei, tamabos, berrogei, holango kuadrilla handia bat zingara, danok, antrak, umiek eta gizonak eta danak batara, hemen ez da apartaten inor berez. Zukalkizia egin du hanparkien, egolo goten diri, iruruen kauzuela, eta hor zietena konkursua. Da, zukalkiko konkursorik handizena. Gero, guke, deku horregunien privilegizua, paraje dekulea txokoa eta hemen jaten du dana. Orain, engo entrenamentu bat, eurtengo zukalkireko. Eta, ja, preparatan hasiko gara, eta orain engo du prueba bat, ia zelan urtetan dozkuen zukalkizen. Hemen dekuz, berakatzak, kinpula, gero piper gorrize eta piper berdie, eta porrue. Orain, ipingo duguz, honek baraziak txikitu duzenak, surten. Apurbet, potxatu dizen, gero okalia botateko. Ni zukalkizetan hasi ginen, eta oso ondo egiten duzen. Baina, 7garren, 10garren, 8garren, da, ezken duen nire bazten ondotek. Ni apotxuet zerkoa, eta ekin jek, izan izan, tanari guztetan jek ire bazti, esaten du, ni voy por participar, ni noa participaten, ni noa ire bazten. Irebazitzen espadot, ondo, hirugarren egin dabe, ondo. Baina albadot irebazi. Nire kapertxoa da irebazi egin. Alik ondoen egin. Hemen daku haragia, haude zankarroia.
hemen egiten du bolita, zankarron, getxuten jako, eta oneri kentzien jakoz punte bilek zaldea egiteko. Nik hemen eurretik dekote eginda, orduen egiten da, proporzionata lehen patatea eta okelia. Txapela egiko duz, berro eta amar edo lengoro mal. Ganera joaten gara honen atara. Azkeneko 3 urteetan segidu nire bazidu. Beti joaten gara hor, lehen lango bigarren, hirugarren, da, bueno, posik. Gutekuz hemen, 5 makila. Makilak izate zidan, premio de la regularidad. Osa, isete zan, mugize lehen lango handizena. Gero Bermio, gero Bilbo, gero Meñaka, eta Urdulizko Rabu. Horretan ateratazan medize bat. Horri medize itxe zeuenak, idebazte zeuenak, makili ematu zeta. Gutekuz, 5 makila. Eta gero, egiten dinen patatak. Sekretoa ez da beste sekretori. Orain zabalduko du, hau de, 3 urdugarreneko prozesua, bale? Eta hau, egin behar du, ukusteko ze puntu daukoen, puntu hona. Zeukibideu, sartu eta urten dizizlago orantza ukutu bari. Jakiteko, nos dauen enge eta nos ez dauen enge. Orain, puntuen dagoen, egingo du presentazioa eta presentako du plateria. Hemen ukusten duzue, tamainue patatiena eta okeliena bardinetik ezela. Hori da, bizte modurako politxe. Eta hemen amaitutun dugu platera, eta esaten zet Josebari, etorri gurua de bilien zazpizen zukalki mungiara, inbitata dauela. Agur! Ai, ama, Iñaki, desiatzen gitxaudeki behin honea etorri zukalki hori hemen gukinin, eta, hola, daztatu eta goxatzeko, zeitxura, Ai, ama, hoideko txapela mordua, eta hemen dikan beste babi altze jau. Zorionak eta mila esker. Bueno, gu gurian jarraitu berdeu. Ikusi zue, atea dugu hau, labetikan, eta hemen daka bostuta, guain inbiar diot, guelta eman, eta betetzen hasiko naiz, baino hemen, petxik indun, bauda, masatxua induna, pistatxo eta esnegaina eta gurinakin, inbiarrezuna da pixka eta arrotu ingo dugu. Bakizue telebistan magia iteula, eta ja, ostu zaigu, hotza dakau, eta arrotu ingo dugu. Eta nik hemen pistatxela prestatzen hasiko naiz. Hemen dakat, baino marian, txokolate txurila, botako jot bertara esne hautza, epa, segitxok bera, bale. Eta, ingo jotena da gero, vainilla adarronen kabiarra, osea, hasi guztik barroa botako ditute bai, bale? Eman horrei egurra, ondo heldu bola, oso ondo, ezin jo, Eta, behitu hemen pistatxoak, Hola egon naiz, 2 minutu, ostu arte pixkat, hueltaka egon behar da, bestela peatuta gehatzen zaizkigu. Eta, honekin batea, mingaina, jarraitu behar dugu ematen, Venga. Bueno, eta, bizitzan musikaz beteta ontzia, baina dendena eta musika izango, ez da? Pentsatzen dut, bakit esan dira sukaldari fina, baseala, gustatzen zaizula sukalden aritzia, ez da? Bueno, gustatu bai, fina... Fina ere, bai. Lagun arteko bazkari guztian ni tokatzen zaizkiak, bai. Zeo zergatik izangoek? Zeo zergatik? Besteak alferra ditukelako igual, edo, zegi handik. Vale. Eta zer prestatzen dek, zein dia zure platerri zarrakola esatezuna? Venga, Paris Bread bat prestatuko, ez dira ez? Etxerako bada edozein plater. Berdurak eta barazkiak eta guztiek erraxete itia. Baina ja lagunekin eta galitzen daukenean ja zerbait pixkat berexia dituko arraina gustatzen zaidak. Vale. Arraina labian, orio erara, edo... Refrito eder batekin gero, no? Edo saltxa berdian, edo albardatuta ere, edo, bueno, azkenean, pixka saiatzen da. Gero konkotxak, adibidez, edo olako itxaso kontua gehien bat. Ona, itxaso kontua hor da. Azkenen txuleta plantxan jartzea duk, eta gero puntu hartu, eta listo, orduan. Horrek, egotzen egiten aldik, eta nire eskatzen ziatek ja bertzen nivel batera jutea pixka. Bai, vale. Orduan zea, cocinillas del equipo, no? Kuadrilakoa, ze ona. Cocinillas eta gero garbitu den ere bai, Bai. Nik hori ikasi jat. Zatik, nila juten aukenan sozidadea eta jute gaitu genian,
Eamatet erosketa inda, sukaldatzen eta gero eseitzen naiz, eta nik kafia, Claro, neko... bai. Hori izan barko luke normalena, baina. Mekatxiz lamar, batzuk egarra diata, bestela, beti eseita. Txupituaren aitzakerekin eta gero hau eta bestia, jendea antzen zago, hori... Dudira, Baina, bueno, ondo, bai, azkenien enak kajatzen. Gustuko da. Gustoko dek. Bai. Eta, adibidez, gero, egun libretan, jakiz aparte, ze gustatzen zaikitia. Taki, zuri gustatzen zaizu ja kontzertutara gutia eta hola, o esatez, nahikoa badagan niri guriakin, ose? Bai, kontzertuta jutea, eta, bueno, gero txakurra ere badiat, eta mendian txakurrak inibitza asko baita diat. Bai, hori bitza gaituk, berako mendi guzitan. Antxe pasia erra zaude girazan, Bai. Paraje erra kasue. Eta, bueno, eta gero sagardotegi garaian, sagardoteria jun, norski. Eta, holako kontu. Baina, bueno. Gero zinema zaldia ere banaiz. Hori bai, pixkat arrotuko zaigu, baina ez zaigun esne gaina bezala arrotuko, Nahi hola, aize pixkat eman, eta hori pixkat gehiago eman jozu, bai? Baina, gehiago egi ez, Pixkat hola eurrian eman, bale, igual hola pixkat... Moitzen, bale. Bai, pixkat danietik anibiltzeko. Eta hain behar den gauza bakarra da, ondo birrindu, eta gero, ikusiko zue, ingo deuna da, hementxe, horrei, buelta eman, azpitikan bete, zuluak eta ez topatzeko, eta pixtxatzela, ja, italianos da dena ateatzen zait. Zik gauza hona da nau, ikusiko zuen, nasketa jarra. Ba, ingo deuna da, hori listo dakazu, hortxe utzi, eta ningo etena da, haure, beitu, ja, birrinduta dakat, pres, geho gainetik botatzeko, beitu, esan dakua, ingo detena da. Hemen ekarriet, zuek ikusteko ere bai, askotan, liatu itegea eta beitu, Ola iten diot, guain ola ite jot, honei, guelta mate jot, eta iten detena da, petxi, azpitikan bete. Taka, eta gero guelta mate jo, eta hola txukun-txukuna galditzea. Eta irrikitan gaudetanak iri entzuteko, ja, badator gaur egun iritsi baino lehen nuo, zeo entzun behar di hau. Bueno, bai. Ze abestu behar diek, gitarra jo berdek, bilagin behar dituko, ze topatuko. Bai, bueno, lehenengo diskaren 25. urte urrena denez, hainen dut, komposatu nuen lehenengo kantua, nire herriaren izena duen kantua, bera dutzen dena. Vale, herrian berako kantua. Hore da. Ba, irrikitan gitxabe, nik hau hemen sartukoet, hoi betetzen hasiko naiz, eta zuri entzuten hasiko. Ezin hobe. Betxi gitarra hartun bitartian, hemen sartu deu, bagizue, piztxatela, eta hemen dakau, bete ditut gehienguak, 3 haue falta zaizkit, eta irrikitan gaude, zuri entzuteko. Hau bukatzen jungo naiz, eta goxatzen aldi berian. Bazera handi bat, bota lasai. Bai. Ez dakit zer gertatzen zaidan gaur, kontent nago deusen truke, beran bizi naiz eta merezi du, arazoak txikiak dira, arazoak txikiak dira. Zakurren presina ez da nahikoa, bizioen falta ez da aski, Antxonekin izan dako istilua berdin da, jaionek utzi izanak ez du zer ikusirik, Ibonen eriotza, Ibonen eriotza, negarre egiten ospatu nuen, ez dakit zer gertatzen zaidan, kontent nago deusen truke,
jotzen hasia ote naiz. Edo beran bizi naiz, bizi naiz, bizi naiz, bizi naiz. Apa. Artista hutza, soio ipurdia dana jartze. Ona, Mila esker, zorionak. mila esker. Plazera handi bat. Plazera Eta mila handia. eskerriri etortzatik, jarraitzatik goxatzen denoi. Bai. Eta gu mesaiatuko da, goxatu arazten bai. Hombre, dudatik. Vale? Gaur egun ikusi eta eharra pastela indeuna, Nia! Venga, honekin hasiko gaitu, vale? Eman Moja batek. Clarisa horiek, hau probatzen badite, katolikoa bihurtuko dituk berriro, seguro, Seguro baiet. Gola gutarrak, agur lagunak. Horrekin